Bezala hemendik ordu erdira, Txike Muñoz, ongi etorri eta eskerrik asko guregana etortzeagatik. Zuei. Bihar ezagutuko ditugu, hilaren 29-erako deitu duzuen grebarako zerbitzu minimoak, zer espero dezue? Bueno, betiko kontua segurazki izango da. Gobernuak egiten du nahi duena, guri normalean ezaigu bat ere gustatzen, epaitegera jotzen dugu, eta gero epaitegiak guri ematen digu arrazoia, baina ez da ezer gertatzen. Gobernuak ez du kontuan hartzen epaitegiak esaten duena, eta salagarria da. Eta pentsatzen duzu oraingo honetan, eta beste horren beste gertatuko. Segurazki baietz, bai. Edozein kasutan, zuk esana da, egun hauetan behin eta berriz ikusi zaitugu eta espero duzula hilaren 29-ko huelgak arrakasta handia izango duela, hori dela nabaritzen dezuna batetik bestera zabiltzan honetan. Bai, jendea oso haserre dago egiten dutenarekin. Guk geure datuen arabera, enpresa ari gara asanbladak egiten, eta hori da guk konfirmatu behar duguna, ez da. Normaltasun osoz, asanbladetan boskatzen da, eta bosketak dira ia erabatekoak grebara joateko. Greba izango da oso arrakastatsua, eta jendeak ulertzen duelako zer gertatzen da orain, eta zer egin behar dugun sindikatuok aurre egiteko aurrean daukagunera. Eta uste duzue Espainiako gobernuak atzera egingo duela ein txiki batean ere huelga honen aurrean, edo aurre ikusita dagoen bezala hilaren 30ean aurrekontuak aurkezten dituenean, eta hilaren 25ean Andaluziako hauteskundeak izaten direnean, agian neurri murriztaile gehiago izango dira mahai gainean jarriko dituenak. Ez, guk pentsatzen duguna da agenda politikoa doa bide batetik, eta gu beste bidetik. Eta guk finkatu behar dugu agenda sozial eta sindikal bat oso sendo behar dugulako, eta hortik aurrera guk ez dugu espero gobernutik ezer onik, gehiengo absolutua dauka, bozeramaileak esan du proiektu de lei orain eraman dute legebiltzarrera, eta hor bakarrik egingo dutela izango da kontu teknikoak, hori da egingo dutena, eta hortik aurrera esparru bat dago, Euskal Herrian esparru soziala dirau eta bizirik dago, eta gu pentsatzen dugu hori azpimarratzea eta hori ozen esatea, alde batetik esatea egiten dutenari, bigarren kontua izango litzateke alternatiba egon badago, eta sozializatu behar du gure alternatiba gizartean, eta beste aldetik, 29ean ez da ezer emaitzen. Erreforma hor dago, erreformak patronalari privilegio izugarria ematen dio, beldurretik etekinak ateratzeko, hori da egiten ari dena. Zuk esan duzu, estatu kolpe antisozial bat dela, hain zuzen ere, patronalei eman zaien babesa eta indarra ematea. Bai. Oso gogorra da gertatzen dena, eta oso gogorra da datorrena. Ez da maitu. Oso ondo aprobetxatzen dute denbora beste garaietan egin ez zena orain egiteko. Eta esate baterako, Grezian segurazki hobetu ikusten da. Eta Grezian gobernuan daude sozialistak zentro eskuina eta eskuin muturra. Eta gobernatzen dira elkarrekin. Eta orain dela gutxi, ia alderdi guztiek sinatu dute paper bat nun esaten den, naiz eta baten bat hauteskundeak irabazi, murrizketak bertan bera usteko inoiz ez. Orduan, horrek esan nahi du, zuk kanpainan egin dezakezu nahi duzuna. Esan dezakezu nahi duzuna. Botoak kautibatzeko eta guzti hori. Baina gero gobernuan, Europan gertatzen dena naiz eta sozialdemokrazia egon, edo konservadoreak egon, politika bera egiten dute kapitalaren menpe. Eta hori, Estatu Espainolean ere gauza bera gertatzen da. Orain dago originala, lehen egon zen fotokopia. Eta esan dezu aste honetan okerrezpanago gainera, bai Eusko Jaurlaritzari eta bai Nafarroako gobernuari gainera ongi datozkiela murrizketa hauek gerta daitezen, uste dut okerrezpanago esan zen duela, iaia desiatzen daudela. Bai, eske Rajoyk esan du urrengo 30ean aurkeztuko dituela aurtengo aurrekontuak. Eta gu pentsatzen dugu, 35.000 milioi murriztu behar dituela esan du,
hori da asko, ezin da imaginatu zenbat dirua den hori. Esate baterako desenpleguan estatu mailan gastatzen da 30.000 milioi, hori baino gehiago da murrizketa. Eta segurazki Rajoyk egingo duena izan da oinarrizko legea erabiltzea administrazio guztietan alderdi guztiek gauza bera egiteko. Hau da, naiz eta zu eskerra izan, edo eskerra zuk esaten duzu zeure burure eskerra izan, administrazio guztietan ajuste guztiak aplikatzeko. Eta hori da oso gogorra. Azken finean, berdin da nor dagoen gobernuan, hori gertatzen da momentu honetan Europan, eta hori da Rajoyk nahi du hori Espainia osoan, Estatu Espainial osoan egitea. Eta hori afektatzen da alde batetik esparru sozialean, eta afektatzen da beste aldetik autogobernuan, ezta? Eta segurazki ez ziur, krisia erabiltzen ari dira, bertan bera usteko ere autogobernuaren esparrua, ezta? Bueno, bikoizketen kontua sarri horren adierazle ere izan da, ezta? Baina gauza bada hori, baina beste gauza bada, esate baterako Eusko Jaurlaritzak joan zen astean esan zuen, bere asmoa zela 400 milioi murrizketa egitea, baina ez zuen esan zertan. Gu pentsatzen duguna da, ari da itxoiten, ea Rajoyk egiten duen oinarrizko legea, haien aurpegia zuritzeko. Erraza da esatea, Rajoyk agintzen du eta nik bete egingo dut haiek berak esango duena. Oso antisoziala da mai gainean daukaguna, gaude errezesioan, eta politika horrekin errezesioa areagotzen da. Eta langabezia igoko da, pobrezia igoko da, dirubilketa gutxiago izango da, eta berriz hasteko. Dirubilketaren kontua orain erabiltzen da murrizketak egiteko. Hau ez dauka zentzurik, ez dauka hanka, ez dauka bururik, eta hau gelditu beharra daukagu. Orain dela egun batzuk eman duzue, urtero egiten dezuen kojunturari buruzko datu sail bat ere, horien artean bazegoen bat azpimarratu zenutena, eta guk hemen saioan ere azpimarratu genuena atentzioa eman zigulako, hain zuzen ere gaur egun lanik gabe dauden langileetatik 41%ek ez duela inolako prestaziorik jasotzen, eta 10 puntu igo dela hain zuzen ere kopuru hori, eta esplikatzen didazunagatik zuen inpresioa da, gorantza egingo duela egoera horrek. Bai, ziur. Haie badakite, ez da beharrezkoa pertsona aditua izatea jakiteko zer datorren. Murrizketekin, eta alde batetik murrizketekin, eta gero erreforma laboralekin hori egin dute soldatak bera eramateko, murrizketekin alde batetik, eta soldata bera eramaten badute, langabezi gehiago hasiko da gure gizartean, eta pobrezi gehiago. Eta guk eragileek ondo dakigu hori eskarmentu handia daukagu. Esate baterako zer gertatu zen Argentinan ajustekin. Argentinan soldatek ajuste baino lehen aberastasunaren banaketaren erdia eraman zuten garai hartan, eta ajuste pasatuta gero soldatek Argentinan 23%. Hori da kapitalak nahi duena. Denbora aprobetzatzea, bertan bera usteko eskubide laboralak eta sozialak eta bere interesak defendatzeko. Eta azpimagarrai eta gauza bitxia gertatzen da, eta oso gauza gogorra. Non dagoen politika, non dago behar dugun politika jakiteko zer mantenduko den hemendik aurrera eskubide laboraletan eta eskubide sozialetan. Horrentxe garraituko dezurekin txiki, baina ez dakit badakizun Maite Iturre argentinarra da, eta tarteka ematen dizkigu hango bizi izan dakoen berri, zuke txikik esan duenarekin bat egiten duzu eta sentsazio bera dezu. Bai, eta gainera askotan aipatu izan dut hemen, niri iruditzen zait hau guztia ja ikusi izan dudala, duela hainbat urte Argentinan, bai, soldata murriztu ziren asko, izoztu ere bai urteetan, gogoratzen dut bereziki hezkuntza lan egiten zuten, unibertsitatean, osasunan, eta horrek izan zituen ondorioak. Azkenean iritsi zen puntu bat, dakigunez, jendeak estanda egin zuela, modurik txarrenean agian.
Baina zorionez gero hasi zen gauza bat hemendik orain ikusten ez dudana, bertze politika batzuk jorratzea eta zulo beltz horretatik ateratzeko. Baina momentu honetan nik hemen ikusten dudana da bai oso antzeko. Azkeneko kontu bat txiki joan dan egun hauetan ezagutu dugu aurreko huelgan pikete informatibo bat egin zuten 18 pertsonen aurka fiskaltzak 72 urteko kartzela zigorra 108.000 euroko isuna eskatu duela. Zuek esan dezue besteak beste iruditzen zaizuela beldurra sartzeko dela. Bai, eta ekintza sindikala kriminalizatu nahi dute, ezta? Gure gizartean, hori beldurra eta mehatxuak eta patronalak egiten duena, hori esate baterako ez dago kodigo penalean, hori ez da deliturik. Delitua da beste kontuak, eta hori salatu egin dugu aste honetan beste sindikatuekin hori kriminalizazioaren nahia. Beste sindikatuekin esaten didazun honetan, huelga generalaren ingurukoak hasi aurretik izan zen duten nolabaiteko eten batzuek eta lab sindikatuak, huelga orokor honek berriz ere neurri batean batu egin zaituzte? Edo orduan konpondu gabe zeudenak, edo orduan zeuden arazoak berdin jarraitzen dute? Lehen moduan jarraitzen dute. Adostu dugu greba orokor bat konbokatzea, ez bakarri labekin, baizik eta beste sindikatu eta eragile sozialekin, baina gauza dauden zeuden moduan. Eta konponbideren bat emango diozue hau pasatzen denean, eta beste egoera lasaiagoa zaudetenean sindikatu. Ikusteke dago hori. Ikusteke dago. Txiki Muñoz, eskerrik asko jarraituko dugu datorren astean gertatzen den guztia, datorren astera arte gertatzen den guzti ere bai, eta EA 29an zer nolako erantzun duen, Euskal Gehiengo sindikalak lehenengo, eta gero Espainiako estatuko beste sindikatuek egindako huelga deialdiak. Laizter arte. Zuei. Kolor Dodgoiti, Maitek hitz egin du pixka bat kontu honen inguruan, zuk ere egintzazu eure azpimarra 29ko huelgaren inguruan iruditzen bale bazaizu? Nik uste bat nator txikirekin azkenean hasarrean nabarmena dela. Eta alde horretatik izan badira hemen greba orokorrak, hau greba orokor horietako bat izango dela. Ikusten da, nabaritzen da. Beste duda dut, estatuan ze gertatuko den, eta baita ere ze eragina izango duen estatuan egun berean ditudan beste greba horrek, zeren hor bai dudala sensazio alde batetik, bai badagola baita ere olako hasarre puntua, baino bestalde estatuko sindikatuak daukaten eragina momentu honetan estatuan oso mugatua dela. Eta gero baita ere, kontuan izan behar da baita ere, estatuko ze egoeratan dagoen, eta zuzen esate baterako langabeziaren egoera eta situazio guztia, ez? Orduan, hor beldurraren eraginan ikusteat ere nahiko handia eta zabala dela, ez? Gaur bertan, Portugalen greba orokorra dago, eta badirudi baita ere oso eragin zabalekoa gertatzen ari dela, naiz eta han sindikatu guztiak ez egin grebaren deialdia, ez? Nabarmentzen da, Europan eta bereziki egoera okerrenean dauden lekuetan puntu hori, eta horretan, kasu honetan nik uste Euskal Herrian nabarmena izango dela, eta horren eragina ere nabarmena izango dela baita betzien. Beste zerbait